Nik uste dute eduki dugula historia hurbilean garen horri definitzeko, deskribatzeko halako laguntza batzuk, ez? Noinbaiten gainera literaturak batez ere landutako kontu bat izan zen eta literaturako obra zenbaitzuei esker Euskal Herriaren eta Euskaldunon balioak zeintzu ziren goitik bera zerrendatu ziren, ez da? Orduan hortik sortzen da pixka bat zer garen horri buruzko galdera. Oso galdera sakonak iruditu jatazan, inoiz hausnarketarik egin bakoa, eta gogoratzen dut ganera lan taldean partekatu nitzuela, esan ez, begiratu zelako zein motatako galdera jaso ditugun, ez da? Eta horrek, guri bebai lan talde moduen eta maila pertsonalien, balioen inguruko hausnarketa bat bai bideratu euskun, ez da? Kirolak nire ustez emozioak biderkatzen ditu eta emozio fabrika bada. Emaitza horien atzean dago pertsona bat eta pertsona horrek sinisten du gauza batzuetan eta pertsona batzuk horiek dauzkate jokaera batzuk eta dira gainera jokaera bai individualak eta bai kolektiboak zen eta kirola ere bai individualki eta bai kolektiboki egiten da, ez? Egia da ez dugula askotan ezberdintzen emaitza eta emaitza horren atzean dagozan balioak, ez da? Eta nik uste dut egitura moduan eta fundazio moduan bai galdera honek hausnarketa bai bideratu eben, ezta? Ulertzeko gure kirolarien atzean, euren emaitzen atzean zer dagoen hobeto ulertzeko, ez? Eta aldi berean guk nola daukagun proiektu bat, baloretan bat deitzen dana eta gure saiakera danez, gure kirolariek dituzten batzutan ikustezinak diren balore eta talentu hori nola gizarteratu, horretarako pista batzuk ere lortu genituen elkarrizketa horretatik. Kirolak asko dauka bai balioen sorreran, bai balioen erabileran edo ereite lan horretan, dauka bai pertsonari begira, bai kirolari begira eta bai gero gizarte guztiari biderkatzeko daukan ahalmenagatik. Hori egiten duten pertsonen baitan badagoelako portaera, izaera, sentimendu eta beste transmisio maila bat.